Bal zenekien duela 500 urte Moluketako errege batek euskaraz hitz egiten zuela? 16. mendean, Moluka uharteetan, Euskal Herritik 13.000 kilometro baino gehiagora, Tidoreko erregeak euskaraz hitz egiten zuen. Eta ez da kondaira bat. Fernão López de Castaneda kronikari portugaldarrak idatzita utzi zuen errege hark gaztelaniaz, portugesez eta lingua bizkaina hizkuntzan, hau da, euskaraz hitz egiten zuela. Azalpena esplorazioen aroko abenturarik harrigarrienetako batean dago. Juan Sebastian Elkano Tidore uhartean izan zen munduari emandako lehen biran. Hilabete batzuk eman zituenan, eta harreman ona izan zuen Tidoreko erregearekin eta haren seme gaztearekin. Urte batzuk geroago, García Jofre de Loaisak zuzendutako espedizio berri bat Moluketara itzuli zen, Portugalekin espezien merkataritzaren kontrola lehiatzeko. Espedizio hartan Elkano bera eta Andres de Urdaneta gaztea ere zioazen, eta azken horrek zeregin garrantzitsua izan zuen. Bidaia oso gogorra izan zen, eta Elkano zein Jofre de Loaisa hil ziren. Espedizioa Tidore uhartera iritsi zen Iberiar penintxulatik abiatu ziren 7 ontzietatik bakarrarekin. Han Portugaldarren aurka borrokatu ziren eta azken ontzia oso kaltetuta zegoenez, denbora luzez geratu behar izan zuten uhartean. Uharte horietara iritsi ziren tripulatzaileen artean euskal marinel ugari zeuden. Guztiak adierazten du uharteko biztanleen eta espedizioetako euskaldunen arteko bizikidetza aldi horietan ikasi zuela Tidoreko erregeak euskara. 5 mende geroago, ziurtasun osoz dakigu, Portugalgo kronika batek oraindik ere froga gordetzen duelako. Lingua bizkaina hitz egiten zuen. Tidoreko errege baten historia harrigarria da. 16. mendean, lehen globalizazioaren hastapenetan euskaraz bazekien. Ezagutu istorio osoa About Basque Countryn. Gustatu bazaizu, partekatu. Eta egiten duguna interesgarria iruditzen bazaizu, jarraitu gaitzazu.